Marcos, kamiseta dotorea ekarri diguzu, zer da hori? Bai, ignorongi, Ignorongi. palindromoa. Ignorongi. Ta hau zer da? Eskumatik eskerrera, zein eskerretik eskumara, berdin irakurtzen den testua, testu simetrikoa. Eta zer esan nahi honek, ignorongi. Ignorongi, bueno, hau da, ignorantzian ongi bizitzea. Hau da, Matrixen esaten zutena ezjakintasuna, zoriontasuna da. Kasu honetan Sokrates da historiako lehenengo ignorantea, edo ezjakina, aitortua, berak esan zuelako, ezer ez dakidala, dakit bakarrik. Ez eta palindromoak nola sortzen dituzu ez? Aza, ama horiek erresak dira, baina zailagoak ere badituzu, ez? Bai, badaude begibistakoak diren palindromoak, hau da, hitzak ikusten direna palindromoak direla, eta badaude beste batzuk konposizio lan bat dutenak, hau da, luzeagoak, esaldiak direnak. Eta nola hasten zarete? Ba, hitz batetik abiatuta, adibidez, aurre hitza. Aurre, buelta emanda, errua. Gero ja da, konposaketan aritzea, ezta? Argi auki behar dena da, erdian dagoela simetria ardatza. Palindromoak testu simetrikoak dira. Aurre, errua. Bueno, horrela ez daka zentzu handiri. Bueno, hor aukera daukagu, edo erdian letrak gehitzea, edo alboetan letrak gehitzea, ezta? Aurrekook, errua. Hor badaukagu palindromo bat, galdera ikurrarekin, aurrekook errua. Eta erantzuna beste palindromo bat izan daiteke. Atzekok ez da. Jontxo. Eta zeintzu dira zure palindromorik gustokoenak? Aipatzekotan, adibidez, ero maite beti amore. Edo nik eta Bogartek ke trago batekin. Zer ez zenukete zuek egingo? Edo niri asko gustatzen zaidan bat, bai, esanik erruz egi bat eta bi gezurrekin ase. Jontxo, hori ja filosofia da, Bueno. Zu gainera bestelako jarduerak ere egiten dituzu palindromoen inguruan, ez? Batez ere bloga daukat, zerorajasoa.com, eta bertan plazaratzen ditut astelenero palindromo ariketa bat. Hau da, palindromo bat izkutatzen dut, eta jendeari erronka botatzen diot, pista batzuei jarraituz, palindromo bat topatu egin behar da, ezta? Palindromo tailerrak ere ematen ditut, euskaltegietan edo eskoletan eta abar, jendeak normalean ez du ezagutzen, euskera sare gutxiago. Eta laizter sorpresatxoren bat ere bai, ez? Maiatzean aurkeztuko dut liburua. Bildumatxo bat izango da, palindromo ariketen bildumatxo bat. 121 asa deituko da, eta bilduko ditu 121 palindromo ariketa. Blogean landutakoak, gehi berri batzuk ere. Marcos, eta guretzako paririk, badaukazu? Bai, palindromo bat indizuet. Lau tribu virtual. Lau tribu virtual? Bueno, erra, babile esker, Marcos. Bueno, ondo segi. Eskerrik asko. Agur.